Margaret. Kaixo, Margaret, arratsaldeon. Beno, zer da antropologia feminista? Galdera potoloarekin hasiko gara, ezta? Nola azaldu dezakegu zer den denok ulertzeko moduan, Margaret? Antropologia feministak bi zati ditu, ezta? Alde batetik antropologia, zer den antropologia? Antropologia da kultur aniztasunaren azterketa. Zer den edozein lekutan munduan zehar, daukagu hainbat kultura, hainbat kultur sistema, zer den beraien arteko ezberdintasunak, ez? Hau da antropologia. Eta feminismoan aplikatzen badiogu antropologiari, aztertuko dugu zer den emakume eta gizonen arteko ezberdintasuna, baina batez ere beraien arteko botere harremanak. Eta ulertuko dugu zer den kultur sistem bakoitzean, zer da emakume esatia edo gizon esatia, eta zergatik ezberdintasun horretan datza desberdinkeri bat edo ez dakit ondo azaltzen naiz. Orduan, Margaret, ongi ulertu baldin badugu, ez gara ari giza antropologia batez, baizik eta gizarte antropologia batez, ezta? Hori da, batzuetan hemen Euskal Herrian daukagu antropologo ospetsu batzuk, Barandiaran bezalakoak, baina Barandian zaukan bi alde ez, alde batetik arkeologia, kobazuloetan lan egiten zuen, baina ere lan etnografikoak. Guria da gehien bat lan etnografikoa, gizarte garaikideak lantzen ditugu. Ez ezurrak, ez buru ezurrak. Eta non jartzen du fokua antropologia feministak, Margaret? Jartzen du fokuak esan bezala botere harremanetan, ezberdintasunetan, jartzen du fokua gure ezberdintasun horiek ulertzeko, aldugu begiratu adibidez lanaren banaketa, nola banatzen ditugun lana, bai etxean, bai kanpoan, begiratzen du gorputza, zertan datza gure maskulinitatea edo feminitatea gure gorputzean, begiratzen du ere, begiratzen du jaia antropologiak aztertzen dituen edozein gai. Adibidez, tradizioak, tradizioak ondare materiala eta ez immateriala. Zergatik emakumeak adibidez parte hartu alduten gauza batzuetan eta ez bestetan. Zergatik emakumeazkoak egiten dugu gauza lan batzuk eta gizonek ez. Begiratzen ditu maternitatea, amatasuna, aitatasuna, gure gizarteak daukan edozein arlo begiratzen du, baina bereziki agian foko jartzen diogu gorputzean, emozioetan, horrelako gauza batzuetan. Margaret, argi dago hau oso interesgarria dela eta badagoela zertaz hausnartua, ezta? Eta asteazkenetik aurrera, etzitik aurrera, izango da kongresu bat, ezta? Kongresu oso garrantzitsua, 350 aditutik gora bilduko zarete. Bai, zergatik da garrantzitsua kongresu hau? Garrantzitsua da, zen, alde batetik egon gara 2 urte horren zain, zen hori planifikatuta zegoen 2020an egiteko, ez? COVID hasi baino lehen. Gero, da importantia da lehenengoa, estatu mailan lehenengo aldiz ospatzen dugu antropologia feminista kongresu bat, nazioartekoa da, orduan etorriko dira ere jendia Latinoamerikatik, beste Europako herri batzuetatik, ere estatu mailan etorriko dira jendia leku askotatik, eta uste du momentua da hainbat gai eztabaidatzeko eta mahai gainen jartzeko gure ikerketak eta eztabaida guztiak. Eta kongresuaren lelo nagusia da ezagutza eraldatuz deserosotasuna biziz. Zergatik, izen hori? Hau da, idea dator Marilyn Strathern, antropologo ospetsu bat, Inglaterrakoa, baina ere gure unibertsitateko honoris causa dena. Berak esaten zuen, feminismo eta antropologia elkartzen dugunean, deserostasuna sortzen du zergatik antropologia da, jendearen egoerak, baloriak, sinesmenak
ulertzeko disiplina bat. Hori egiteko hurbildu behar dugu jendeengan. Orduan, hurbiltzen garenean, ere, ikusiko dugu gauza batzuk agian gustura ez ditugunak, edo horiekin ados ez gaudenak. Feminismotik eskatzen digu kritikoa esatea, ze kritikatu behar dugu injustiziak, indarkeriak, pertsona pairatzen diren hainbat egoerak, orduan deserostezuna da alde batian ulertzeko nahia, jendearen gana hurbiltzeko asmoa, baina aldi berean mundua eraldatzeko beharra. Orduan, hor da pixka tentsio horretan bizi gara. Ze ulertu nahia, baina ere aldatu nahia.